Kaixo, Zore naiz, Arimaktore antzerki taldekoa. Errontegi auzoan gaude, Barakaldon. Eta gaur ikasiko dugu txotxongilorako antzoki bat egiten. Ze materialak erabiliko ditugu? Kuterra, erregla, kartoizko kutsa bat, opari papera, goma eba kasu honetan, baina apaintzeko, arkatza, pintzela, kola zuria, eta pintza hauek, erabiltzen direla, eta edozein paper dendatan lor daitezke. Zinta de karrozero, eta ura gero pintzela garbitzeko. Artaziak eta edozein moialak. Hasiko gara lanean. Lehenengo pausoa izango da kutzaren atzeko partea kentzea, kuterrarekin. Hau, badekot moztuta, eta horren moztuko bezalia. Eta hau, gordeko dugu gerorako. Jarraian, leiho bat egingo dugu. Hau izango da txotxongiloen eskenatokia. Beraz, markatuko dugu erregla eta arkatzarekin, eta nik, adibidez, 5 zentimetro utzi ditut bazterretatik. 5 zentimetro, eta arrela egiten dugu marra zuzen. Besteldean, gauza berbea. 5 zentimetro. Eta hau izango da beko partea. Beko partean utzi ditut 10 zentimetro. Beraz, markatuko dut 10 zentimetro. Eta beste 10 zentimetro markatuko ditut. Orain ikusiko duzu zertarako den. 10 zentimetro. Eta orain moztuko dugu zatia. Kuterrarekin kontu handiz. Hariko dut horrela. Madia esmartzeko. Bai, tapado, kenduta. Eta orain, hemen dauden 10 zentimetro hauek moztu behar dugu mendik eta mendik. Eta orain, dolestuko dugu barrura. A ver, hain handia denez. Horrela, indartuko dugu beko partia. Behin dolestuta, zinta del karrozero erabiliko dugu hau itxasteko.
erabiliko diogu goiko partea. Goiko partea egiteko erabiliko dugu lehen kendu dugun kartoizatia. Eta nik kasu honetan adibidez markatu ditut 20 zentimetro. 20 zentimetro eta marroa. Baina politago egiteko orain hiruki bat jarriko dugu. Orduan markatzen du erdia. Kenduko dizkien 5 zentimetro bidez. 5 zentimetro. Eta orain kuterrarekin moztuko dugu. Eta horrela geratu da. Orain pegatuko dugu goiko partean. Gutxi gora bera jarri erdian eta botako diogu kola zuria. Eta besteak egin handia denez. Eta kolatuko dugu. Goiko partea itxasita daukagu eta ja hasten da irudia ikusten. Eta orain oso garrantzitsua den tolesturak markatu behar ditugu. Gero gure kutxa hemendik tolestuko da. Tolesturak markatzeko ere kuterra erabiliko dugu. Lehen markatuko dugu arkatzarekin. Eta orain kuterrarekin moztuko dugu. Baina bakarrik tarte txiki bat. Hola. Eta hola. Eta orain gure kutxa dolez dezakegu. Horrela. Hurrengo pasuan gure kutxa apainduko dugu. Horretarako erabiliko dugu oparien papera eta kola zuria. Bale, diogu vuelta. Eta kutsaren neurria hartu behar dugu. Beraz, jarriko dugu papera gainetik. Eta soberan dagoena moztu behar dugu. Eta orain egin behar duguna da paper honekin kutsa osoa forratzea. Badaukagu gure kutsa oso polita ondo apainduta. Beraz, orain forma emango diogu gure antzokiari. Horretarako dolestu behar ditugu alboko parteak. Ia, horan ikustete. Hartzen dugu horrela, baina ez dugu guztiz dolesten. Egiten dugu trapezio bat. Eta itzazteko erabiliko dugu cinta de carrocero.
badaukagu gure antzokiaren forma eginda eta orain kortinak jarriko dizkiogu. Horretarako erabiliko ditugu oihalak. Bi zati ditugu eta zinta de karrozeroaz itxatziko diogu. Baditugu kortina jarrita eta orain zabalduko dugu teloia. Horretarako erabiliko ditugu pintzak. Bat badeko jarrita eta orain eramaten dut albo batera eta pintzekin mantentzen dugu. Orain jarri behar diogu el telón de fondo. Horretarako soka erabiliko dugu. Eta jarriko dugu soka tente bat bazter honetatik honetara. Orduan hartzen dugu neurria. Ona, uzten dugu apurtxo bat soberan. Badekogu soka jarrita eta orain oihala jarriko diogu. Nik adibidez, kasu honetan erabiliko dut oihal beltz bat. Eta pintzekin mantenduko dugu. Eta orain bakarrik falta zaigu gure antzokia apaintzea. Horretarako nik erabiliko ditut borobil batzuk goma ebarekin. Itxatziko ditut, adibidez. Oh, badago apainduta gure antzokia. Ze polita geratu da. Ze polit.